Orduan, 18 da bi, bider iru berbi, bai? Orduan, eta gero berbi. Ez dezagun astu bi hau. Astu zait, berbi. Bueno, pues orain egin behar deguna da, eta hemen ber minus iru, astu zait, ere bai, eta dena ber minus iru. Barkatu, Orain egin behar deguna da, lau bider minus bi, bi ber minus sortzi, bider bost ber lau, eta orain, iru ber minus iru, bost ber minus sei, bi ber bi, eta iru ber lau. Bai? Eta orain egin behar deguna da, dena gora pasa. Bi hauek goian geratzen dira, bi ber minus sortzi, bider bost ber lau, eta beko guzti hauek pasako ditugu gora, eta gora pasatzen ditugunez, berretzaia aldatzen da zeinuz. Iru ber iru, bost ber sei, bai, minusetik plusera, bi positiboa da hemen goian negatiboa, ber minus bi, eta iru ber minus lau. Bai? Orain ja ditugu berreketak berrekizun berdinekin, adibidez biak juntatuko ditugu, minus sortzi eta minus bi, bi ber minus hamar. Bost, lau eta sei, hamar. Eta bukatzeko, iruekin, iru eta minus lau, iru ber minus bat. Bai? Emaitza izan daiteke horrela jarrita, edo nahi baezute negatiboak direnak berriro bolkatu. Bost ber hamar, zati, bi ber hamar, bider iru ber bat. Bai? Inkluso hobeto jar daiteke, adibidez, berretzaileak berdinak direnez, orduan jar dezakegu bost, zati bi, ber hamar, bai? Bider bat zati iru. Beste modu bat izango litzateke. Bai? Eta astu zaitere propietate bat esatea, adibidez, balin badaukazute, imaginatu, zazpi berbi eta hiru berbi, adibidez, berretzaileak dira berdinak, eta kasu honetan berrekizunak biderkatu daitezke, 21. Hau da beste propietate bat, berreketena. Bale? Aparte. Bueno, pues hau da, berreketei buruz, jakin behar dezuten guztia. Eskerrik asko.